Aurtengo maiatzaren lehenean itzala izan du Espainiako gortetarako hauteskundeen ajeak Hego Euskal Herrian. Komisiones Obrerasek eta UGTek ezkerreko gobernua osatzeko eskatu diote Pedro Sánchezi eta ELAk ezkerreko politikak martxan jartzeko eskatu die alderdi politikoei. Iritzita hori dela modu bakarra jendearen arazoei aurre egiteko. Iazko maiatzaren lehena more kolorez indatu zen martxoaren 8ko greba feminista arrakastatxo hori jarripena emanez. Aurten kolorean baino gehiago mezuan igarri da mugimendu feministaren eragina. Sindikatuek euren lelo nagusitzat aukeratu dutelako bizitza erdugunean jartzea, sistema produktiboaren gainetik. Bai, lan baldintzak hobetzeko bidean, sindikatuek ezinbesteko tresnatzat jo dituzte grebak eta langileen borrokak. Ildo horretan, LABek ekintza batasunerako proposamen bat ere egin du. Esanez, une egokia izan daitekeela adibidez, 1200 euroko oinarrizko soldataren aldeko mobilizazio orokor bat edo greba bat egiteko. Bestalde, Ipar Euskal Herrian irudi berri bat utzi du maiatzaren lehenak. Izan ere, lehen aldiz, CGT eta LAB elkarrekin manifestatu dira Baionan, hainbat gizarte mugimendurekin batera. Gainera, LABen esanetan, lankidetzan egindako urratsak ez du atzera bueltarik. Eta balio dezake, etorkizunean pauso gehiago ere bate.